Hemen azaltzen duguna da, eguzkiaren energia nola erabili energia fotovoltaiko moduan. Nola ateratzen den, nola eguzkitik etortzen diran fotoiak, panel honetara iristen dira, orduan hemen dauden zelulak harrapatzen dituzte elektroiak askatuz, eta elektroi horiek zirkuito batetik ateratzen dira, eta erabiltzen ditugu elikatzeko hemen ikusten dugun tren hau. Ikusten dugunez, bateriarik ez dakagunez, eguzkia iristen ez danean trena gelditu egiten da. Nondik ateratzen dira zelula hauek? Badazkagu olako zelulak erabiltzen dira gaur egun. Hor dauzkagunak zaharrauak dira, horregatik dira desberdinak. Eta hauek egiteko, gure oinarria beste hau da. Siliziozko lata bat. Eta siliziozko latak egiteko, hau erabiltzen da, hondarra. Beraz, asko daukagu, ez aigu agortuko, bakarrik prozesuan nahiko garestia dela, baina bestetik, hori. Erraza da lortzen lehenengo materia hau, eta gorte zina da, gainera, egunero ateratzen denez eguzkia, prozesua garestia da, baina gero energia oso merkea da.